Zertan dabil? Aupa, kaixo! Kaixo! Iepa, kaixo! Iepa! Egunon! Igo naiteke? Noski? Bueno... Kontos igoteko? Las cabras tiran al monte! Hori esaten da. Hori da ba. Ni miren. Ni Koldo. Papa Koldo. Joseba. Edo JK. Nola? Olakoa naz. Zer? Izen bikoitza, da orduan herrian, Joseba, Koldo, eta beste batzuk laburbiltzeko JK deitzen dute. Beraz, zuzeuk aukeratu. JK Rowling. JK Rowling. Ostras. Bale, ondo, eta Joseba Koldo JK. Bai. Zertan zabiltzan jakin laike? Ez dakita izan satorrak bilatzen, edo tuberian bat desataskatzen, edo urrea bilatzen. Hori da. Hemen urria do. Urrea bilaten. Urria bilatzen. Ez ba. Bale. Hemen, zonaldo honetan, meategi pilo zuden bere garaian. Hau da, bertan egiten zen lanbide bat. Arri zulatzailea edo gaztelaniaz barrenador. Arri zulatzailea. Arri zulatzailea. Eta diru ekstra ateratzeko apostoak egiten zituzten. Meategi bateko, mehatxari batek, talka edo lehia egiten zion beste meategi bateko bati. Duela 24 urte inguru, burdin jai batean, komentatu zuten, segatik ez dugu egiten meategietan egiten zuten lanbideren bat. Eta orduan batzuk, esan dut, egin dezakegu arri zulaketa. Baina joko bat bezala? Erakustaldi bat da. Erakustaldi bat da. Erakustaldia hasiera baten orain da, txapelketa, herri kirol barruan gaude. Txapelketa, herri kirol bada. Bai, herri kirola. Herri kirola da, bai. Arri zulatzaileak. Hori da, bai. Txapelketa zertan datzan, 30 minututan, zein taldek zulo gehien egiten dituen. 13 zentimetrotako zuloak. 13 zentimetro? Bai. Osea, 13 zentimetro dia... Ez, gutxo gara bera? Arri berezi bat da? Oberenak kareharriak dira. Oberenak kareharriak. Bai. Tona batekoak. Eta hori ezek hartu duzu, bizkarrian? Bai, eskuan. Eskuan nola? Eskuan, ez. Eskuan, ez, ezin eskuan. Kamil batek ekartzen duk. Eta zenbat talde zaudete, Bitu, zoritzarrez, gaur egun 6 talde txapelketan. 6 talde txapelketan. Gero eta gutxiago, baina bueno. Igual, norbaiti nahi diozu mezu bat bidali edo jendea apuntatzeko. Behitxo, herriko taldeak beti ateak irekita dauzka, jende berria, etorteko, frogatzeko, da esaten den moduan. Bigarren entrenamendura igotzen dana, geratzen da behin betiko. Bueno, ondo, Joseba Koldo JK. Eta uniformiara ikusten, zuen uniformia dau? Bai, el traje domingo. Traje de domingo. Nonezko galtzak? Bai. Tirantetan? Beti tirantetan, segun berdin digu eguraldi hona, eguraldi txarra. Bale, eta neguan bai, Neguan be, eroso agoteko. Erosoago eta segituan berotzea, hori dela da. Hori bai. Gustatuko litzatzuke furgatzea? Zer? Zulak egitea hemen? Bueno, lehenengo entrenamentua da, ezta? Lehenengoa, gero, Engantzau bigarrengoan itea. Nordek, gauza da furgatea. Venga, lehenengo engo deu. A ver, Venga, ba. No gales lehena. Koldo! Koldo Joseba JK. Bai. Honek zema pixatzeu? 13 kilo. 13 kilo. Lasta dina. Iepai, lehenengoa. Horretzan zulua. Gainezke punterillare eukin behar da. Baina, holan hasi ginen da, no? Bere ala egiten dugu fitxa, Bai, ez dakitena da nahiko ezuen ni otia edo ez, porque... Nola ez ba? JK, nila nekatu inaiz. Bueno, entrenamenduak amaitzen direnean oberena da el cuarto tiempo. El cuarto tiempo, da oberena. Zein da cuarto tiempo? Ez dakizu zein dan? Ez? Ontxeko zuguzuk. Vale. Hain daukagu. Cuarto tiempo! Nebera bada hori! Claro, entrenamenduak amaitzen direnean. Ropa domingo. Nebera domingo. Resurrección. Eso, Hau izango da, zutzako pa la resurrección. Venga, a ver, eman. Ojo! Ala! Mira unak, Txitxu, ja. Da, gazta. Eta gazta. Gazta. Hemen jarriko gara. Hor bertan, bai. Bai. Venga, energia, forgateko. Hombre. Taldean sartzeko puntuak lortzen, Puntuako, ja. Venga, ba. Tatuajeak gustatzen zaizkitzu, Baten bat, nire lehenengo tatuajea txikia zan. 3 letra. Hau izan zen. Amabos. Bai. Operación Triunfo. Bai. Ez.
Operación Triunfo es. Ah, vale, esta Operación Triunfo. Ah, vale. Jendea gauza berazan. Ah, Operación Triunfo. No es Operación Triunfo. Da, nire txakurraren izena. Lua. Eta hemen lua nun jartzeu. India da, Indiago hizkuntza. L-U-A. Ah, baino behaien hizkuntzan. Behien hizkuntzan. Eta zenbat gehiago dazkazu? Bueno, ikustet asko. Bueno, arrarua hau izan leke. Ostras, hau ze hizkuntza da? Elfikoa. Elfikoa. Suposatzen da, Bai. gurasoen darreben izenak. Suposatzen da. Sinistu behar, ez da? Zeba suposatzen da? Agian jartzen du el menú del día edo ez dakit. Lentejak! Hori da, lehenengo, bigarren, da postre. Eskalopia eta postria. Hori da. Baina, bueno. Se supone zure gurasoak eta arreben izenak. Bai. Holetxa, kuriosua. Hori da, kuriosoa. Aizu jotaka baita ere, pentsatzen nahi nintzen ni, ze karo, guain hemen gaude, eta kriston eguraldi egitau, eta oso ondo egotea gure, neberita, fueta, esto... Baina, euria eta itaunian, entrenatzeko? Ba, zoritzarrez euria egiten denean ezin dezakegu hemen entrenau. Arrisku delako. Orduan ez da Orduan entrenatzen. entrenatzen dugu lokalian. No? Gure lokalean.